Hasteko ekarri dut, Jose Azurmendiren zita bat, esaten duna, hor ikusten duzuen hori, Euskal Nazioa atomizaturik dago, bildu egin behar da, kulturgintzak bakarrik esan lezake non bildu. Horixe da gure kulturgintza, herrigintza, naziogintza, komunitate baten berregintza. Bueno, zita honekin gustatzen hastea batetik uste dute oso garbi esaten dulako kulturaren garrantzia handia dara. Eta gero behar bada gure eguneroko bizitzetan edo eta berdin administrazio publikoek egin ditzaketen politiketan edo herri ekimenetako taldeetan eta egiten diren gauzetan pisua ez da hainbestera jokoa. Hizkuntza minorizatuak edo egoera minorizatuan dagoen hizkuntza badugu eta egoera minorizatuan dagoen kultura bat dugu. Ez hizkuntza minorizatua, ez kultura minorizatua. Era berean komunitate minorizatu bateko hiztuna gara. Egin horrean, komunitate horretako kide garen heinean gu ere minorizatua gara. Orduan, lehenengo galdera planteatu digutena, zer behar dugu 21. mendean Donostia euskaldun izateko. Alegia gu euskaldun izateko, alegia gure seme-alabak euskaldun izan daitezen. Alegia, zergatik enpeinatu behar dugu tema honekin euskaldun izaten, hori da galdera. Lehenik eta behin esan behar da euskararen normalizazioa eta euskal kulturaren normalizazioa eskutik doazela. Batak bestea baldintzatzen duela. Baina ez bakarrik batak bestea baldintzatzen duela, baizik eta nik uste dut eta hau da nik defendatzen dudana, batak bestea baldintzatzeaz gain, batak bestea elikatzen duela. Eta euskaldun izateko motivazioa kulturak ekar lezakela. Eta kulturak ekar lezakela euskaldun izateko motivazioa baita ere. Hizkuntza bat garatuko bada, hiru elementu evidente berria eta bat da hizkuntza, beste da hori erabiliko duen hiztuna eta beste da komunitatea. Bere kantoratu duen honetan ez da Donostia ez da. Donostiarentzat euskara eta kulturak aurrera egitea garrantzitsua da. Baina euskararentzat eta euskal kulturarentzat Donostian egiten denak garrantzi handia du. Segurazki euskaldunak, alde batetik euskaldun gehienak bizi dira edo bizi gara gune ez euskaldunetan oso sakabanatuak, beraz oso zaila da komunitate bat trinkotzea. Eta bi, euskaldun gehienak edo euskaldun berriak edo lortuko ditugu gune ez erdaldun horietan, espero da, edo azken urtetan hortik etorri dira ez da. Baina aldi berean, Donostia hiri euskaldunena izan da, uste dut garrantzitsua dela Donostian zer egingo dan eta nola egingo dan ikusteak. Euskal kulturaren konsumitzaile proportzio handiena Gipuzkoan eta Donostian dago, euskaldunena delako, baina, absolutuki numeroetan, baina proportzionalki Gasteizen askoz euskal kulturaren konsumitzen da. Uste dut hemen irakurketa bat ematen dara. Nola, Araba izanik eta Gasteiz izanik gure hiririk erdaldunena, iparraldearen atzetik, iparraldea, hiru probintziak elkarrekin hartzen ditut, beste ikerketa guztiak horrela egiten direlako, eta soleski ez da zuzena, baina Araba da, azken eta Gasteiz da erdaldunena, eta nola proportzionalki euskal kulturaren konsumoa handiagoa den Donostian baina. Nik uste dut horre irakurketa horretan galdera dela edo galderatako bada zergatik gertatzen den hori ze elikagai, ze vitamina jaten dute gasteiztarrek hori egiteko. Segurazki vitamina horrek zer ikusi daka kontzientziarekin, edo resistentziarekin. Eta behar bada gune euskaldunetan erresistentzia eta kontzientziaren sentimen hori laxatu eginda edo hemen 21 bera gehiengoak daki euskeraz. Orduan zergatik erabilera jetxi da eta zer egin behar dugu egoera hori kudeatzeko. Derrigorrezkotasuna beharrezkoa da. Bereziki administrazio publikoan behar da derrigortasuna. Euskara
ezagutzeko, jakiteko eta erabiltzeko. Bigarrena da ikusgarri jarri behar dela, bai? Ikusgarritasuna lantzeko modu diferenteak egon daitezke, baina modu estandarrak badakigu ikusgarritasuna zein izenean hain naiz edapenaz eta bereziki transmisioaz. Baina adibidez, hedabide munduan uste dut nahiko desastrosoa izan dela herri honetan egin dena oro har. Nik uste faktore asko daudela egoera hori buelta ematen saiatzeko, laguntzeko eta agian lortzeko hori ez dakigu. Eta nik uste funtsezkoa da orokorrean ez bakarrik Donostian, baizik eta gure herri guztian, zein tresna zein baliabide dauzkagu, ezta? Egoera hau iraultzeko edo aldatzeko. Eta hortik hasi daitezke txikienetik hasita eta handienera izan daiteke momentu honetan, adibidez, inkluso estatu baten beharra, benetan tresna eraginkorrak izateko, bultzada bat emateko eta nolabaiteko inflexio puntu bat jartzeko garapenean. Baina horrek ere ez du ziurtatzen, beste hainbat faktore daude eta ditugu Irlandaren adibidea. Nola ondarikoa, nahiz eta estatu bat izan eta estatua dauzkan tresnak izan ere gailikoa eta hizkuntza hori defendatzeko eta bere egoera bada ere askotan sensazioarena inposatutako zerbait dela, gazteek askotan horrela sentitzen dute, ikastolan, baina eskoletan ikasilarreko zerbait, funtsezkoa da instituzioek nola jokatzen duten. Instituzioak askotan herria edo gizartearen edo herritarron islada dira, baina ez beti ere, azituz batzutan erabaki batzuk bestean ikusten herri honetan orokorrean Euskal Autonomia Erkidegoan nire ustez azken transiziotik hona ez da baloratu, defendatu, sustatu, babestu behar bezala kultura orokorrean, baina noski euskal kulturari ulertuta eta jakinda zein egoeratan zegoen eta zein garrantzitsua zen benetan apostu bat egitea, beste apostu batzuk egon dira, beste hor batzutan, baina kulturan ikusten ez dela izanetako bat, eta gerta daiteke jendea ezagutzen ez duen talde bat ikustea edo antzerki talde bat ikustera ez da jungo, ez da du ezagutzen, ez da irratian jartzen, telebistan jartzen, diskriminazio positiboa beharrezkoa da bai ala bai, ez dago beste biderik, baina oso modu eraginkorrean erabilera eta oso modu honean. Hori da beti Euskaldunon zeinek ezaren batzutan Euskalduna izatea, ez beti izan behar dugu seduktore, baina pasatu gabe baita ere gure muga jarri, baina era berean bestea gerturatu eta bada moduan niretzat orokortua izan beharko litzatekena edo sistematikoki egin beharko zena, ezta? Gerturatu euskal kulturaren sortzaileak eskoletara eta horrela modu batean ere kultura bera eta sorkuntza gerturatzen dugu, baina gainera euskararekiko eta ikustea euskaraz ere egin daitezkeela hainbat gauza, ezta? Diskriminazio positibo horretan badaude horrelakoak, hau da, aipatzen dugu, erakargarri egin nahi dugu euskal kultura erraldorentzat ere gerturatu daitezen mundu horretara, ezta? Eta sentitutaten gogoa ere euskara ikasteko ez bakarrik postu baterako derrigorrezkoa delako, baizik eta beste gogo bat pizten duelako, ulertzen dutelako horren atzean beste mundua ulertzeko ikusteko modu bat dagoela, ezta? Berritzaile izatea, berpentsatzea, gauza beste modu baten egitean niretzat funtsezkoa da garai honetan. Erreferentzialtasunak txikitatik sortu, baina ez txikitatik bakarrik, zaharretxeetan, bestelakoetan sustatu, euskal kulturatik gerturatu, askoz ere gehiago egun horietara, ikuspuntu desberdinekin, galdetuta ere beraien beharra zentzu diren, baina hori esan bezala estrategia orokor baten barne izan behar du, bestela oso zaila egitea. Oda, kontzeptuak asko jartzea eta egitea asmatuko du batzutan, beste batzutan ez, baina arriskatzea, gauza berriak egiten direnak ere baliatu noski, gaur egiten diren, baina kantu jira bat uste doa ekimen politak, mantendu, baina beste asko berriak sortu eta saiatu ez, eta eragile desberdinekin naztu, beti leku berdinetik erantzuten baditugu, euskal zaletasunetik erantzun berdinak jasoko ditugu. Guazen saiatzea, beste batzutatik ere beste proposamen batzuk jasotzea, naztea, desberdinen artean, hemen ere saiatu zaten, jende desberdinak naztu, ikuspuntu desberdinetatik, eta horrelako gehiago eta arriskatzea eta egitean. Uste hemen kulturari eskaini zaion
harrera, bai errekurtso mailan, esan instituzioetatik, eta baina bestela ere oso eskasa izan dela, eta ez da modu antolatu batean ez da erantzun hori, ez da lobia sortu, ez da benetan eraginkorra izateko antolakuntza sortu.